Espainiar eta Frantziar estatuek eurekin posatutako mugen baitan Euskal Herriaren etorkizuna eraiki daitekela saltzen digute. Instituzionalismo aurkezten digute alternatiba bakar gisa. Onimen eginda dena posible dela sinestaraziz. Era horretan, estatuen eskutik mugez josita bizi da Euskal Herria. Euskal Herriko langileon batasuna ekidin eta Euskal Herria bi estatu ezberdinen baitan kokatutako 5 administrazio ezberdinetan banatzen dituzten muga administratiboak. Euskal Herriko langileon hizkuntza nazionala ukatu eta sistematikoki egoera diglosikoa sustatuta euskara baztertuta mantentzen duten muga linguistikoak. Estatuen nagusitasuna zein impunitatea bermatu eta edozelako izaera disidenteko ahotsa izigarazteaz, zanpatzeaz eta kriminalizatzeaz arduratzen diren muga juridikoak. Eta nola ez, Euskal Herriaren beraren existentzia naiz izatea ukatu eta Frantziar zein Espainiar estatuetako proiektu nazionalenpean Euskal Herria asimilatzea xede duten muga politikoak. Izan ere, Frantziar eta Espainiar estatuek sortutako muga hauek jabetza babestea eta kapital albidetzea dut helburu. Gauzak horrela, Euskal Herriko langileon nazio auzia, estatuen proiektu politikoaren gauzapenerako eta hortaz, kapitalaren agendarako oztopoa da. Sokoratzearekin nahikoa zuten arazoa. Iraganaren kontura murriztu nahi duten sentimendu historizista. Asturaren iluntasunaren atzaparretan harrapatuta egotera kondenatzea duten asede. Ukazioa baliatuta, Euskal Herriaren nazio izaera, bere existentzia bera deuseztatu nahi dute. Baina egiten dituztelarik, ezingo dute Euskal Herriko langileon izatea eta gure nazio izaera ezabatu. Zapalkuntzak dirauen bitartean, borrokarako borondatea izango baitu Euskal Herri langileak. Eta borondate honek dirauen bitartean, Euskal Herria existituko da. Gu oso kontziente baikara, nazioa izan bagarela, eta zergatik garen nazioa. Eta egiten dituztelarik, alferrik izango dute. Gu zuntzitu nahi gaituztenen aurrean, borondatea eta borrokarako horrina dugun bitartean, herri honek berezko izango du bere etorkizunaren giltza. Zapalduta, aspiratuta mantenduta, gorrontzara kondenatu nahi gaituztenek eskutik ez baitago gerorik. Horren bestez, aberri eguna ez da ospakizun eguna. Aberri eguna Euskal Herriak mugei aurre egin eta hauek apurtzeko mailua da. Aberri eguna Euskal Herri langileak inposatu nahi dizkioten isiltasunari eta ukazioari aurre egiten lagundu eta bere izatea eta izana ozen aldarrikatzeko bozgaraioa da. Aberri eguna Euskal Herriak bere etorkizunaren lema bere eskuetan hartu eta bere eskatasunaren bidea ireki behar dion prozesu irautzailean beste herri bat izan behar da. Era horretan, independentziaren eta sozialismoaren alde lerratutako langileok batu, mobilizatu, kontzientzia hartu eta antolatzeko beta eman behar duen eguna da aberri eguna. Gauzak horrela, jardun koordinadorak martxoaren 31an Gernikan deitutako aberri egunean parte hartzeko deia luzatzen dio Euskal Herri langileari. Beste alde batera begiratzea, etxean edota izilik gelditzea eta hotzan geratzea ez baita aukera bat. Euskal Herriaren etorkizuna bera osatzen dugun langileon eskutik eraikia izango baita. Euskal Herri independiente eta sozialista ipar, borroka delako bidea, martxoaren 31an Euskal Herriko langileok Gernikara.